Ezinezkoak. Triangulo batetik begira dugun begi horrek betirako zigortu nahi izan zuen Prometeo Eizagirre, eta hortaz etxea itokin izbete zion. Arez geroztik horari da Prometeo ontziak epintzen eta ustutzen etengabe. Itokin bat kontrolpean duela, beste berri bat azaltzen zaio teiatu zapai madarikatu. Nahiko da ezin gehiago eraman, noiz arte egongo naizonela. Jainkoa aski da bidali bihotza, Jainkoa aski da bidali bihotza. Sin inoiz el precio justo cruce, sin inoiz futbolera joan, uno solo ontzi bat eskuten, gaua edo eguna zea xola. Ezin gehiago eraman, noiz arte egongo naizonela. Jainkoa aski da bidali bihotza, Jainkoa aski da bidali bihotza. Naiz eta nere buruz beste egiten sarritan zaiatu, nere zigorra upela kendu artillo, alperrik daukatoro. Nahiko da ezin gehiago eraman, noiz arte egongo naizonela. Jainkoa aski da bidali